Natura, fluxu zirkularrean eta ekonomiaren azterketetan beste ausente handi bat. Hainbat hamarkada daramatzagu ekonomia etengabe aztea bilatzen, gizartea eta natura kontuan hartu gabe. Kenneth Buldingek esan zuen bezala, kauboiaren ekonomia praktikatzen dugu. Mendebalde urruneko kauboien logikari jarraitzen diogu. Lautada mugagabeen aurrean, portaera sahutzaile, esplotatzaile eta bortitzarekin kokalekuak bilatzen ditugu. Baliabideak ustiatzen ditugu agortu arte eta eragiketa behin eta berriz errepikatzen dugu. Agian ekonomia horrela ulertzeak eraman gaitu gauden lekura. Aitzitik espaziontzi batean bizi gara, sistema itzi batean, eta sistema horretan ezin dira baliabide gehiago sartu, ez da hondakinak atera ere. Muga biofizikoak dituen planeta batean, non mugari gabeko azkundea ezinezkoa den. Izan ere, Kate Raworthek bere ekonomia erroskilloan jaso zituen lurreko bizitza ahalbidetzen duten 9 mugetatik 4 gainditu dira. Sistema ekonomikoa ez da sistema isolatu bat, baizik eta sistema sozialaren barruan kokatzen da. Era berean, biosfera deitzen diogun sistema naturalaren barruan txertatuta dago. Azken finean, argi dago ezin dugula kauboi gisa jokatu. Beraz, zerretik ez dugu astronauta gisa pentsatzen eta jokatzen. Buldinek zioen bezala, mundu mugatu batean azkundea infinitua izan daitekela uste duena, edo eroa edo ekonomialaria da.